Euskararen aurkako oldarraldiaren edapena salatu nahi izan du Euskalgintzaren Kontseiluak EHUko 3 kanpusetan egindako mobilizazioetan, nabarmendu dute indarrean den oldarraldiaren bidez, gero eta nabariagoa dela Euskararen desofizializazio prozesua. Euskalgintzaren Kontseiluak milaka pertsona bildu ditu EHUko 3 kanpusetan. Azken egunotako gertakari sortutako kezkaren adierazle dela. Euskararen aurkako oldarraldiaren edapena salatu du Kontseiluak justizia euskararentzat, euskara guztiontzat lelopean. Gusten ari nazena da lotsagarrize. Lotsagarrize dela eta beste kapitulo bat euskararen aurkako oldarraldi zen. Idurrez Isabelek adierazi du unibertsitatera sartzeko probetan zenbait ikaslek lortutako emaitza eskasak oldarraldia hezkuntzara eratzeko baliatu dela. Guk uste dugu, tamalez ikasle horiek atera dituzten emaitza txarrak baliatu egin direla. Baliatu egin direla euskararen normalizazioaren kontra egiteko. Baliatu dira politikoki, baliatu dira mediatikoki eta azken buruan baliatu dira judizialki sortu den egoera hau sortzeko. Hainbat izan dira Euskalgintzaren Kontseiluak deitutako mobilizazioekin bat egin duten eragileak eta ondorioztatu dute euskara bigarren mailakoa dela beste behin ere. Euskaraz ardazten garen pertsonak bigarren mailako herritarrak garela, nolabait zigortu egin dela euskarari leheneste hori, euskara aintzat hartze hori, eta nolabait gizarteari bidaltzen zaion mezua dela euskarak gaztelerak baino askoz ere gutxiago balio duela edo zertarako. Eta hori da oldarraldi oso indartsu bat, hori da euskararen desofizializazio prozesua indartzea. Era berean kritikatu dute A eta B ereduek ez dutela hezkuntza kurrikulumak ezarritako helburuak betetzeko balio eta milaka ikaslek euskara jabetzeko duten eskubidea urratzen dutela. Kontuak kontu Kontseiluak aldarrikatu du euskaraz bizitzeko baldintza errealen alde lanean jarraituko duela eta antolatzeko deia luzatu die euskaltzale orori. Eta euskara guztiontzat. Nafarroako Justizia Auzitegi Nagusiak Aroztegiko proiektu urbanistikoaren sustatzaileei 18 milioi euroko kalte ordaina ematera zigortu du Nafarroako gobernua, alegia Palacio de Aroztegia SM enpresari. Gobernuak ordea iragarri du erabakiaren aurka helegita aurkeztuko duela Auzitegi Gorenean. El Gobierno de Navarra va a recurrir las 3 sentencias de la Sala de lo Contencioso Administrativo del Tribunal Superior de Justicia de Navarra, va a recurrirlo en casación ante el Tribunal Supremo. Ebazpenak 3 enpresa sustatzaileren ondare erantzukizuneko eskaeren zati bat onartu du. Hasieran 26 milioi eurotik gorako kalte ordaina eskatu zuten, obrak geldiarazteko protestetan ondasuni kalte egin zietela argudiatuz. Ildo horretan Auzitegiak adierazi du Foruzaingoaren jardunak ez zuela behar bezala saiestu protestetan izandako kaltea, eta beraz kalte ordaina jasotzeko eskubidea osoa dutela. Las sentencias del Tribunal Superior de Justicia de Navarra aprecian una inactividad de la Administración de la Comunidad Foral, en concreto de la Policía Foral, al no evitar la producción de daños de los altercados que se produjeron por la oposición al proyecto y que, según los reclamantes, han impedido el desarrollo del proyecto. Hala ere epaileek ez diete arrazoia osorik eman sustatzaileei. Izan ere uste dute enpresek ere ez zituztela hartu obrak babesteko beharrezko segurtasun neurri guztiak. Horregatik eskatutako kalte ordainaren 75 bakarrik aitortu diete. Auzia 2021ko udaberriko protestetan oinarritzen da. Apirilean enpresak obrak hasi zituen Aroztegian, eta horren aurka hainbat kidek erresistentzia kanpaia egin zuten. Orduan 100 lagunek lekarozko obrak geldiarazi zituzten, luxuzko 228 etxebizitza, golf zelaia eta hotela aurreikusten zituen egitasmoaren aurka. Kontuan izan behar da Lekaroz herrian 350 herritar bizi direla. Protesta horien ondorio 7 pertsona epaitu zituzten. 20 urteko kartzela zigorra eta 56.000 euroren isunak eskatu zituzten. Halere talde kriminala osatza leporatu azieden ere, delitu horrengatik absolbitu zituzten. Bai ordea derrigortza delituagatik zigortu isunak ezarriz.
Nafarroako gobernuak ez du sententziarekin bat egiten. Javier Remirez bozeramailearen esanetan epaiak badu boto partikular bat, eta magistratu horrek uste du kalteak ez direla behar bezala frogatu. Gainera gogorarazi du aurretik beste epaitegi batzuek legez kanpokotza jo zituztela obra horiek. Dena den bere esanetan oraindik ere martxan jar daiteke proiektua baimenak indarren baitaude. Orain azken hitza auzitegi gorenak izango du, Nafarroako gobernuak iragarritako helegita aztertzen duenean. Iruñean Titaurina kolektiboak uztailaren 7 arratsaldeko 7etan zezenketen aurka egingo duen kalejira iragarri du asteazken honetan Iruñean. Udaletxeko plazatik aterako da iruindarrok elektrotxarangak lagunduta. Elena Frailek nabarmendu du udalak prestatutako helmugako jasangarritasun turistikoko plana, Iruña San Fermin 375 planaren helburuen artean daudela, San Ferminen nazioarteko irudia hobetzea eta balio kultural eta jasangarriak edatzea. Ordea, kolektiboaren ustez, animalien aurkako tratu txarrak eta zezenketen basakeria ez dira San Ferminen eta Iruñearen aurkezpen txartel ona. Berretsi dute era berean hiriak etorkizuneko San Ferminen eztabaidari heldu behar diola eta zentzu horretan ontzat jo du udalak emandako pauso txiki baina simbolikoa. Izan ere, zezenketen garaian zezen plazara joaten ziren 6 gaitero taldeei ez die ordainduko araudia betez. Kolektiboak adierazi du tauromakiaren gainbehera gertatu dela mundu osoan eta zezen plazan ez litzatekela hainbeste jende egongo peinetako txarangek sortzen duten giroagatik ez balitz. Horregatik hausnarketarako deia egin diete. Peinak animatzen ditugu aldaketa sozial askoren bultzaile eta hartzaile diren aldetik, San Ferminetako eragile nabarmenetako bat diren aldetik, gogoeta egitera eta zezenketarik gabeko San Ferminetarako bidea errastera halako krudeltasun maila hutsalean babestu beharrean. Herritar guztiei beraz uztailaren 7ko kalejiran parte hartzeko gonbita luzatu diete animalien tortura ikuskizunen basakeria salatzen jarraitzeko eta amaiera egunetik egunera gertuago dagoela ospatzeko. Onintza Enbeita eta Ainhoa Urrejola izango dira aurtengo Bilboko aste nagusiko pregoilaria eta txupinera. Abuztuaren 22an Enbeita bertsolariak emango die hasiera jaiei, pregoiaren irakurketarekin. Ostean Urrejolak zuziria jaurtiko du. Bilboko udaleko jai batzorde mistoak aukeratu du Onintza Enbeita kazetari eta bertsolaria pregoilari izateko. Izan ere, ibilbide luzeko bertsolaria da. Hain zuzen, 2018an Bizkaiko bertsolarik txapelketa irabazi zuen lehen emakumea izan zen. Musikarrak lotura estua du Bilboko jaiekin, eta behin baino gehiagotan adierazi du festa herrikoirik ederrena dela. Bestalde, Bilboko konpartsek Ainhoa Urrejola aukeratu dute aurtengo txupinera izateko. Urrejola Kaixo konpartsako kidea da, eta betidanik izan du lotura aste nagusiarekin. Ark, zirrara bereziz bizi ditu Bilboko jaiak. Ikasturte amaieran balantzea egiteko unea izaten da, baina selektibidadeko emaitzekin sortu den polemika beleztu egin du ikasturte amaiera hori, eta horretaz eta beste hainbat kontuez hitz egiteko gurera gonbidatu nahi izan dugu Igor Albizu. Igor, eguerdion? Bai, eguerdion. Ongi etorri amaikara zen moduz? Ondo, oporretan. Euskara irakaslea esango dugu zarela Beasaingo institutuan, hala ere Bilboko ikastetxe pribatuetako ikasleen artean izan diren zeroengatik sortu dute polemika USAP unibertsitetara sartzeko proba horretan. Lehenengo galdera argiaz, ze iritzi daukazu gertatu den guztiaz? Bueno, ez dakit nik oso argi zer gertatu dan, ezta? Bueno, argi dago, edo badiru behintzat ikasle askok oso emaitza txarrak atera dituztela euskara ikasgaian, tribunalean jarri da fokua, baina, bueno, reklamazioetan ere dirudienez oso emaitza antzekoak atera dituzte, eta ez dakit, pentsa daiteke emaitza justua izan dela, bi zuzentzaile behintzat izan dituztelako. Hortik aurrera, badirudi gauza itxusitzen ari dela, baina ez dakit, berri oso argi ez dakit zehazki zer gertatzen ari den eta zer gertatuko den. Eta eztabaida honek, Igor, ze erakusten du gure hezkuntza sistemaz eta euskararen egoera zure iritziz?
Bueno, a ber, euskararen egoera ez da hezkuntza sistemaren ondorio bakarrik, esan nahi dut, bueno, faktore asko daude gizartean euskararen egoera ekartzen dutenak, ez? Hezkuntza da horietako faktore bat, baina, bueno, faktore, ikuste dut bestelako faktore asko daudela. Hezkuntzan, bueno, argi dago, bueno, aspalditik dauzkagula ereduen sistema hau daukagu, eta, bueno, esan dutenez, bueno, eredu zehatz bateko ikasleak izan dira emaitza horiek atera dituztenak. Bueno, nahiko argi, nik uste, aspalditik argi daukagula eredu batzuk beste batzuk baino hobeto euskalduntzen dutela, edo, bueno, aintzat euskeraz hobeto ikasten dutela eredu batzuetako ikasleek. Ez noski ereduagatik bakarrik, esan duten bezala, bestelako faktore asko daude, ingurune soziolinguistikoa, baina, bueno, izan daiteke atxikimendua hizkuntzarekiko edo dana dalakoa. Orduan, bueno, hori, pixkat hortik, argi dago, hori, eredu, badiru, esan daiteke eredu horretakoek, bueno, oroar, euskara maila eskaxagoa lortzen dutela batxilergoa amaitzerakoan. Eta egunotan kontatzen gabiltza auzibidean dagoela kasua, hala ere Bilboko epaiek EHU behartu dute selektibidadean 0 atera duten ikasle horien nota hori kontuan ez hartzeko. Hari mutur asko dauka afera honek, zan daiteke euskara galtzaile irten dela beste behin ere, Igor? Bueno, entzun dudanagatik, bueno, esango nuke baietz. Azkenean badirudi hori, zuek igual hobeto jakingo duzu, baina badirudi epaitegietatik arazo konkretu bat, ez, aipatu dutela anonimotasuna edo ikasleen eskola tribunalek omen zekitela, ez dakit. Eta, bueno, baina, claro, horrek ez lioke euskerari bakarrik eragin behar, kasu horretan, ez, hori balitz arazoa, beste ikasgaietan ere arazo bera egon beharko litzateke. Orduan, fokua euskeran jarri alegia. Beste edozein ikasgaitan arazoak egon izan balira maitzarekin, ez litzake olako eskandalorik montatuko, seguru asko. Eta zenbaitentzako behar bada euskararen aurkako oldarraldi horri auspa emateko ere balio izan die. Zure ustez, zer kalte egingo dio afera honek euskarari eta euskal gintzari? Bueno, ikusien behar azkenean afera zertan geratzen dan. Euskal selektibideak, usapeko, edo, azterketako euskara maila, euskara azterketaren exigentziaren inguruan, aspalditik egon dira kezkak, ez? Azken finean, euskara eta gaztelania, bi kurrikulum gaur egun, kurrikulumeko zera berak dituzte, kompetentzi berak, eta aldiz, euskerako azterketa beti izan da askoz ere errexagoa gaztelaniakoa baino. Aurtengoa bera ere, euskerako azterketan askoz ere lan arinagoa egin behar izan dute ikasleek gaztelaniakoan baino. Eta, betidanik esan izan dugu batzu, jendeak esan izan du, edo bintzat kexatu edo kezkatu izan gara, horrek euskerari ez ziola mesederik egiten, ez? Azken finean, euskera beste hizkuntza ofizialak bezain besteko eskaera eduki beharko lukela, edo bintzat importantzia bera. Orduan, horrek eskaera bajuago eskatze edukitze horrek, ekarri duen urteetan izan da, euskerari garrantzia gutxiago ematea behar bada leku batzuetan, edo ikasle batzuek garrantzi gutxiago ematea, eta berbezalako aleginik ez egitea behar bada. Orduan, amendik aurrera zer gertatuko den, bazakigu, badirudi, printzipioz, urrengo urtean, selektibidadeko azterketa gaztelaniakoaren antzekoagoa izan behar da, edo izan hori da bintzat adierazitakoa, baina, klaro, afera darazo honekin eta montatu den tirabirakin, ez dakit, ez da espero dut atzera pausorik ez ematea, baina ikusi beharkoa. Eta hor irudian Igor ikusten ari gara aurtengo usapeko euskarako azterketa hori, igarri da zuzentzaile zaerain einean nolabaiteko beherakada bat mailan, euskara mailan, ikasleen artean?
Oroar selektibidadean, oroar emaitzak jaitsi egin dira, baina ez azterketaren zailtasunagatik, eta segurazko ez da ikasleen maila bajuagoa delako ere. Azkenen, beste exigentzia batzuk sartu dira, ortografia eta gramatikari dagokionez, baina ez euskerako azterketan, edo ez euskeraz egindako azterketetan, baizik eta baita gaztelania zein dituzten azterketetan, eta okerrezpanago estatu mailako erabakia izan zen hori, beraz, oroar ikaslei penalizatu dintzaizkie gramatika eta ortografiako akatsak azterketa guztietan. Orduan, horrek ere ekarri du seguru asko euskerako emaitzak jaitsi izana. Gainontzean maila aldetik ez daukat daturik baloratzeko ikasleen maila bajoagoa izan den, ezakit. Eta zure esperientzia kontuan hartuta, irakasle esperientzia hartuta, euskal edo zure inguruko gazten euskara maila nolakoa dela esango genuke? Lehenengo hasieran esan dudanarekin lotuta dago. Azkenean hizkuntza maila gazteena edo ez da hezkuntza sistemarekin lotutakoa bakarrik. Beste faktore piloa daude, ez? Azkenean ingurune soziolinguistikoak, atxikimenduak, familian duten euskararekiko lotura, horrek denak asko baldintzatzen du. Nik eremu euskaldunetan klase eman izan dut, baina baita eremu erdaldunetan ere, eta argi dago hizkuntza maila hizkuntza eredu bera izan da ikastetxean, ez da hizkuntza maila ere ez da bera, ez? Gaztelaniarekin ere gauza bera gertatuko da, segurazko ingurune soziolinguistiko batzuetako, edo egoera, edo familia kontestu diferentetakoek ere gaztelania maila ere ez dute bera izango. Eta hildo horretatik, Igor, ez dakit entzuten didazun? Bai. Galdetzen nizun ia hildo horretatik ereduak bete duen hasieran esarri zitzaion helburu edo funtzio hori? Ereduak esan nahiko duzu? Ereduari. Ereduak. Bai, berez, pentsa da, edo esposatzen da, 3 ereduetan euskaldundu egin beharko liratekela, ez? Baina, ingurune soziolinguistikoak asko baldintzatzen du hori. Orduan, ereduak, nola esateko hizkuntza ereduek, esan dezagun, ereduak askoz gehiago ezin du egin. Hizkuntzak, bera, ikasgai guztiak inglesa eta gaztelania izan ezik, euskeraz ematen dira, ikastetxetan euskeraz funtzionatzen da. Orduan, hori hezkuntzan aldetik, ereduen ikuspegitik, ezin da hobetu. Gero, hezkuntzak bestelako aukerak begiratu beharko lituzke, litzake, ber zer egin daitekeen hizkuntza maila hobetzeko, ez? Eredua bera, eredua ezin da nolabait esan, ezin da ordu gehiago esleitu, gaztelania edo inglesari kendu beharko litzaizkiokelako. Hortik aurrera, hori, batez ere hezkuntzatik kanpo begiratu beharko litzateke, zer egin daitekeen gazten euskara maila hobetzeko. Eta gainontzeko ereduek, zaila da, ez? Ereduan zaila da euskalduntzea lortzea, batez ere gehitzen baldin badiogu ingurunea ez dela, kasu askotan ez dela euskalduna izango, eta inguruna ez familia, ez atxekimendua, basua baldin bada, eta gutxiago, ez? Hor eskolaz kanpoko ekintza horiek euskaldundu behar dutela gazteare bai, pantaien aroa bizigarela kontuan hartuta, ze kalte edo onura dakar horrek gazteen artean? Pantaiena da beste faktore handi bat. Ez dakit, garai batekoa naiz, eta kurioso da, gu 80. hamarkadan segurasko askoz ere gehiago kontsumitzen genuen, pantaia, telebista zen orduan pantaia ez, baina askoz ere kontsumo handiagoa geneukan euskeraz, gaur egungo gazteek dutena baino, ez, eta niri bizkat harrigarria egiten zen, baina errealitatea da, guke garai hartan zeuden pantailan ikusteko aukera
gehienak Euskal Herrian euskeraz ziren. Euskal Telebistak ematen zituen marrazki bizidunak euskeraz, eta garaia hartan, seguru asko, ingurune erdalduneko, soziolinguistikoki erdalduneko eta familia erdalduneko umeek ere euskeraz ikusiko zuten telebista. Gaur egun, argi dago, daukaten eskaintza erraldoi horretan euskararen presentzia oso txikia da portzentualki, ez? Hala ere, badago aukera, seguru asko guken eukana, baina aukera gehiago dituzte, guk aukera bakarra baikeneukan, baina aukera asko zabalagoa dute, eta aukera zabal horretan euskara aukeratzea askotan gurasoen militantzia bihurtzen da, ez? Gurasoek bultzatzen dituzte aurrak euskaraz konsumitzera, bultzatzen badituzte. Eta askotan esan izan da, norabait gazteak euskara jakin badakitela, baina gero erabili ez dutela erabiltzen, zergatik dago alde hori erabilera eta jakintzaren artean? Edozein hizkuntza erabiltzeko lehenengo faktore nagusienetako bat da hizkuntza hori eroso eta gustora erabiltzea. Eta eroso eta gustora erabiltzeko menperatu edo behintzat maila txukuna eduki behar da. Eta gazte askok, segura asko, ez dute eroso hitz egin ahal izateko moduko maila. Aurretik aipatu ditugu 1000 kontu horiengatik. Hori izango da, segura asko, faktore nagusienetako bat. Hortik aurrera, beste faktoreak ere eduki dezakete, prestigioa, ereduak, ikusten dituzten ereduak, horrek ere dudik gabe eragina edukiko du. Baina nik batez ere ikusten dudana da, euskaraz hitz egitea kosta egiten zaien horiek, normalan bezala ez dutela euskaraz hitz egiten. Euskaraz hitz egitea ahalegin bihurtzen zaielako, eta nerabe batek, gazte batek nahi duena precisamente da eroso hitz egin, ondo komunikatu, bestekiko hurbiltasuna lortu, eta kosta egiten zaion hitz egitea, koska egiten zaion hizkuntzan batean, nekez egingo du. Bihurtzen dalako, berezako bihurtzen dalako faktore gehigarri bat, nolabait eroso gustora egote horretan. Nolabait esan beharko luke militantzia puntu bat, eduki beharko luke, nerabe horrek euskaraz hitz egiteko. Eta noski behar dena da, ez norberak nahi izatea, behar dena da besteak ere, hitz egin behar duzun beste horrek ere nahi izatea, edo jakitea. Orduan, faktore asko daude euskaraz hitz egiteko. Ez da nahia, edo ez da utzikeria, ez da ez dutela nahi, nola esateko, segurezko hori ere gertatuko da, baina ez da erresa askorentzat euskaraz hitz egitea, hori ulertu egin behar da. Eta Igor, hasierarako gaira itzulita, polemika usapen proban horren inguruan sortuen polemika horren harira, behar bada batzuk esaten dute euskarazko irakaskuntzaren eztabaida berriro zabaldu behar dela. Zer uste duzu, zabaldu behar da, eztabaida antzua da? Argi, emaitzak, badirudi bintzat, emaitzak bigarren zuzenketanaren ondoren, eta behar bada asko hirugarrena eskatuko dute, eta bar, egia da hitz egiten ari garela kasu konkretu batzuetaz, ez? Ez dakit nik oroar, emaitza horiek nik dakidala ez dira ematen, baina, bai pentsatu dezakegu ereduen sistema honekin, zenbait eredutako ikaslek, ez dutela lortzen hizkuntza maila, ez dakit nola esan, txukuna, ez dakit, hizkuntza eroso erabilializateko moduko maila ez dutela lortzen, baina hori ez da berria, baina ez dakit, ez dugu orain deskubritu hori ereduen sistema honek urteak dauzka, badakien ekien honen dela 25 urte ere bagenekien eredu zehatzoietakoak, eredukoak edo eredukoak askotan, ez dutela hizkuntza maila lortzen. Jarraitu egin dute eredu horiek eskaini dituzte, eta egoera horretan gaude, ez? Orduan, aldaketa beharko lituzken, pentsa daiteke baietz. Eta hildo horretatik, hemendik aurrera ze erronka dago alor honi dagokionean, Igor?
hizkuntzaren, euskera, egia esan, ez dut pesimista jarren, bizi rautea ere ez da gutxi, ez? Hizkuntza gutxitua da mundu globalizatu erraldoi honetan, eta ditugune kanpoko hizkuntzen eragina oso handia da. Badugu gaztelania eta frantsesa baditugu inguruan mundu mailan hizkuntza lehenetariko hizkuntza direnak, esukulako indarra dutenak, eta inglesa ere hor daukagu, ez? Orduan hien aurrean aurrera pausoak ematea ez da erraxa, esan emate ditugu bi pauso harrera eta bat terdi atzera ematen badu. Orduan segi eta, segi, nahi badu, jendeak, gizarteak nahi badu, hori gizartean batzuk nahi dugu, ez dakit, baina, segi barko da, politika aldetik eta segurasko eman daitezke, eman beharko lirateke beste aurrera pauso batzuk, baina, horretarako ere gizartea preste egon behar da, aurrera pauso horiek emateko, ikusi ditugu orain oposaketen arira, ze arazo dauden, ez, euskara eskakizunekin, eta hori, segi marko da, segi, esan badu. Igor Albizu horrekin geratuko gara, eskerrik asko Amaikari tartetxo hau eskaintzearren. Ez agatik. Izango dugu elkarren berri aurrerantzen ere eta hau da ona pasa. Berdin, segi. Komunetako hilara eta konfesio bat. Sentir